Aste honetan zabaldu dituzte ikastetxeak 3 urteko ia 6.000 haur eskolaratu dira lehen aldiz Nafarroan eta gaur hasiko dira bigarren hezkuntzako 54.000 ikasle. 3tik 2 sare publikoan ari dira ikasten Nafarroan eta irakaskuntza publikoan 3tik 1 D ereduan ikasten du. Oso bestelakoak dira pribatuan, irakaskuntza pribatuan datuak itunpeko eskoletan, kontzertupeko ikastetxeetan, 17% besterik ez da ari euskaraz ikasten. Nafarroako gobernuko hezkuntza kontseilaria Euskal Herria Irratian dugu goizeko une honetan eta ikasturtearen hasieraren aitzakian Jose Luis Mendoza, egunon eta ongi etorri. Egunon. Urte bat egin duzu, hezkuntza kontseilari karguan, zein da egiten duzun balantzea? Zer egin duzu ongi, zertan ez dira gauzak ongi egin? Bueno, lehendabiziko egin genuen izan zen lurra hartzea departamentuan, jakin behar dugula gure departamentuan erekinean 300 baina langile gehiago dugula, horrek erakusten du zenolako ez dakit konplexitatea duen funtzionamendua, kontutan aparte hori 1.000 baino gehiago ikasle ditugula, eta beti ere lehendabiziko da jabetzea zer dagoen. Zorionez, gure taldean bazirela alde batetikan hori izendatu nuen zuzendari nagusi bat departamentuko lanetan aritu zena, ikuskari nagusia zela, eta gainera eskertu nion zenen justu jubilatzea zegoela eta beste urte bete bat eman du justu hori egu laguntzen departamentuaz jabetzen. Orduan ikusi duguna izanen dela, beste aldetikan, azken finean nik departamentua ezagutu dut irakasle moduan, eta nahiko konplexua dela, bai antolatzea, bai ibiltzea, eta baita ere, ez dakit aro berri bati hasiera ematea, gauzak aldatzeko eta bideratzeko lehendabiziko ezagutu behar duzula, eta gehienetan hori egin dugu aurten, barkatu ikasturte honetan, eta orain ja llegatu dela momentua indarrean jartzeko berrikuntzak eta gure gobernu honek bere inprontoa jartzea. Gero ere, Jose Luis, komunikazioak huts egin du gobernua babesten duten alderdiekin, esate baterako, eragile sindikalekin? Ez, nik uste dut, hainbat alorretan, nahiko ongi ez ditugu gauzak egin, alde batekan berria eginelako, baita ere hori bai dela, ez dakit indartu behar dugun gako bat, ez da bakarrik gauzak egitea, ondo egitea, baita ere komunikatzea, eta hainbat alorretan, komunikatu baino leno, jakin behar dugula, bai kuatripartitorekin partekatzea, ez bakarrik hori, baizik eta baita ere, parlamentuan badakigu, zenolako, ez dakit, indar korrelazioa dagoela, eta, badakigula, nahiko lan daukagula, asetzeko parlamentuak eskatzen ditugun gauzeetein eta bar, eta espero dezagun ez bakarrik lehen aipatu duena, gure plangintza eta programa horrela eramatea, baizik eta baita ere moduak aldatzea baita ere departamentuan baitan, eta noski lehendabizikoa kontseilari. Eta ikasturte berriarekin batera, Petrizan eta Elortz kargu gabetu dituzu, zergatik? Elortzena esan dut, izan zela jubilatzea zegoela eta ni mesedez eskatu nion ez jubilatzeko iaz, eta laguntzeko horretan. Eta Petrizan oso ondo ezagutzen du zuzeneko ez dakit irakaskuntza, bere orientatzailea da, eta lehenago izan dela maisua ere hainbat ikastetxetan, eta, bukatu dugula aro bat, eta pensatzen dugula beti bezala, eta nire kasuan ere erran nahi dut, gobernuak momentu batean ikusten baldin badu, edo nik neu ikusten baldin badu, badagoela beste persona bat, edo presegoteko, eta gainera ni baino gaitasun gehiagorekin, ni presnago proiektuan jarraitzeko, baina ez kontseilari moduan. Orduan, etapa bat bete dugula,
Eta orain, lehen esan dudan moduan, lortu nahi dugula da hori indarrean jartzea gure programa, kuatripartituak hori akordetan agertzen dena, eta baita ere, gure baitan, modu ezberdinetan lantzea eta lan egitea ere, eta aurrera eramateko, orain, bigarren fase honetan plantatzen ditugun erronkak, pentsatu dugula, hobe dela, hori eraberritzea departamentuko jendearekin, ez da izanen kanpoti, baizik eta ja gure taldetan beste persona kasu honetan Roberto Pérez eta Nekane Orozek, haiek biak zerbitzu buruak zirela eta nahiko denbora izan dutela bakoitza bere zuzendaritzan, zer egosten zen, eta zenolako erronkak hartu behar direla. Eta berien ekipo jarraitzen dutela, departamentuko jende pilo. Orain arte, zuk adierazitakoaren arabera, gutxi gora bera ulertu dut egoeraren ebaluazioa. Egin duzuela bereziki, ez da, lur hartzea, eta zer nolako egoera aurkitu duzue. Ebaluazio horren emaitzak zeintzu dira, hemendik aurrera berriz ere ekiteko lanari? Uztartu behar dugula, zer ikusi dugun, zer dugun hobesteko, zer dugun mantendeko eta zer dugun ezabatzeko, eta hori uztartuko dugula, ez dakit akordio programatikoarekin agertzen diren ez bakari konpromisoa, baita ere norabideak eta hori jarraituko dugula, hau ez da iraultza bat, baizik eta beste fase batean sartuko garela. Eta horretan, baditugu hainbat erronka esaterako, nik uste dut oso erronka nagusia bat dela ikastetxetan, ez dakit duela hainbat urteetan nik bizi izan nintzen, ez dakit gustua, ariontzuk ez dakitzu, baina garai batean zuzendariak zirela karrerakoak, eta gero, lege aldaketa batekin, hautaketa egiten zen ikastetxen baitan, eta azken finean zuzendaritza taldea zela, ikastetxe baten eta herri baten edo auzo baten islada departamentoen aurrean. Denboraren poderioz azken urteetan edo iaia azken hamarkadetan, nik uste dut hezkuntza departamentuak saiatu duela bihurtzen zera gutxi gora bera alako enbajada bat, ez hau da transmisioa egiteko ikastetxetan, eta nik uste dut horri bira eman behar diogula, eta baita ere berpiztu, azken finean nik uste dut ikastetxe bat herri baten edo auzo batean oso gun importante da auzoa edo herri egiteko, eta saiatu behar garela berpizten edo laguntzen hori lortzen. Horretarako hala ere, lonze legea autonomia horretan ez dator bat, ez da? Ez, baina, justu egon gara urte honetan ikusten nola egin dezakegun, eta horten hori saiatuko gara ahalik eta talde osatzen batzu hori nola Madrilgo gobernua dagoen moduan dagoela, hori ez, prozedura iristea, edo irikitzea, hori ez, hainbat ikastatzean luzapenekin dauden taldeak, berriro, ez dakit, ateratzea, baina baita ere, pentsatzen dugula, aldatzea modua ere, baita ere, hori ez, hizkuntza komunitateak, hori eskola komunitateak, parte hartze gehiago izateko, ez egon egin beste, ez dakit, departamentoen eskua, baizik eta autonomia baita ere bere baitan. Zehatzagu erreparatuko diogu egoerari, berrikuntzen atalean, Mendoza jauna, nabarmentzekoa da, eremu ez euskaldunera edatu dela euskarazko eredua 3 eskoletan jarri dituzte eskolak, Tafalla, Kaparroso eta Lodosan, 37 haur hasiko dira guztira oso kerezpanago, eta ikastoletan berriz 77 matrikulatu dira. Emaitza hobeak espero zenituzten? Eta biziko hori dira 3 ikastetxe, baina 4 gela, Tafallan 2 gela sartuko direla, eta ni, horretaz parlamentuan talde bate baino gehiago leporatu zidan hori zugarrizko porrota izan zela, eta nik beti esaten diet hori lehendabiziko eta behin asuntu dela hori arrakasta izatea da Nafar guzti, Nafarra osoan eta Nafar biztanle guztien eskubide berberak izatea, eta ez leku nun bizizaren arabera, eta hori zorionez
joan den legegintzaldian aldatu zen, eta, bueno, zabaldu zen eskubide hori, zen ez dugu antzi behar hori eskubide bat dela, baina Nafar guztiek ez zuten eskubide hori. Hori da importantena, indarrean jarri dugula ereduan, Nafarro osoan, eta orduan ja hor libreki gurasoek hautatzen dutela, nahi dutela. Ze esperantza genuen, bueno, nik uste dut kontuan hartu behar genula, hori oso, ez dakit nobedade, hainbat lekutan oso bitxia izan dela, Nafarroa ezagutu behar dela jakiteko, eta, bueno, zenolako, ez dakit, itxura edo ideia duten Euskararen inguruan eta Euskal Kulturaren inguruan, eta nik uste dut hor, bueno, egin behar dugula, ez bakarrik hezkuntza departamentutik, baizik eta gobernu osotik, eta nik uste dut gizarteratu behar dugula, euskara gurea dela, edo zintokitan Nafarroan ere, eta nik uste dut hori, bueno, euri jasa fina izan behar dela, jendearen gana llegatzeko, batez ere, beste batzuek, bueno, agian mediatikoki indargeiago duten esateko, hau inposaketa dela, ordezkatu nahi dugula ingelera kendu eta euskara inposatzeko eta barluze batekin. Nik uste dut, gure gizarteak, bueno, hor erronka bat du, ez bakarrik hezkuntza departamentutik aldetik baizik eta gizarte osoa, zeren nik uste dut bestenaz hor Europan daukagu demagun Belgikako eredua, eta nola zatituta dagoen justu hizkuntzaren araberan, nik uste dut oso politika txarrak eta gaiztoak egin dituzalako hamarkadetan. Eta hori eten egin behar dugula Nafarroan. Eta ereduari dagokionez, Nekane Oroz, hezkuntza baliabideen zuzendari nagusiak adierazi zuen aurrekoan, pasaden astelehenean egin zenuten agerraldian, ereduaren aldeko kanpaina berezia eginen duzuela, kontseilaritzatik, aurreko ikasturtean ez zenuten horrelakorik egin, ez zenuten apustu garbirik egin, gobernuak ezin zuela eredu jakin baten alde jokatu, baina orain bai. Ez, bueno, hortan zehaztapen bat egin behar dugula, kanpaina egin behar duena da gobernuak, hori gero definituko dugu, departamentu bakoitza zer egiten duen. Aurten, aurtengo ikasturteari begira, erabakia izan zen gu eta hezkuntza departamentu moduan guk egiten dugula hezkuntza publikoaren aldeko kanpaina, eta hori egin genuen, baina batez ere, 3 urteetako eta batez ere zonalde euskaldunean, nik neu guraso guzti bidalinien gutun bat, erabat informatiboa, hori, esaten zer zen eskubidea, nola erabili eta ze prozedura jarraitu behar zirela, eta hala ere, erabat informatiboa zela, eta bueno, agerraldi 2 izan dituen parlamentuan, zergatik, beti leporatzen zergatik egiten nuen, kanpaina bat modelu konkretu baten inguruan, eta nik esan nien, eta area izan zen, eta espreski horrela hautatu genuen, gu hori ez, egitea modelo publikoen aldeko kanpaina, baina hori nobedade bat, eta beste bat datorren ikasturterako baldin badago, baita ere bidaliniko nien gurasoei, alako berrikuntza zertun datzen. Baina nik uste du, hor daukagu demagun euskara bidea, bai hori kanpainaren, euskaren aldeko kanpaina egiteko, eta orduan ustartu behar dire ditugula gauza batzu, batez ere kanpaina egitea normalean, pentsatzen dugula dela, hori ez, publikitatea komilen artean, eta hori ez. Baita ere dela hori gainean egotea, gurasoen eskubide defendatzeko, eta ez da bakarri ereduen, baizik eta eredu guztien eredua, baita ere ikastetxetan oso erantzunkizun zuzena dutela, zeren hori izan behar dela iturri nagusia gurasoen dako informazioa jasotzeko, ez? Orduan hori ikuste dut, eta agian aurten ez dakit gehiegi ez dugu egin, zeren gero izan ditugu hainbat kexa, hori ez digut informazioan eman eta bar, hori izan du behar dugula, zeren ez bakarri departamentutik, ikastetxe bakoitzak baduela bere bete beharra erakusteko ikastetxe horretan zer ematen den, eta baita ere informatzeko nahiz eta ikastetxe horretan zer ez den ematen, guraso edo aita edo ama bati esateko behitu zu nahi duzuna hemen daukazu, edo hau dauzura eukera, hau dira ez dakit garraioa eta jantokiko gauza batzuk, eta hori bai bermatu dugula gehiago.
Gero ere, Mendoza jauna gogoeta sakonago bat, ezta? Oro har, D eredua, ez da gora egiten ari azken urteotan, eta hor, erreflexio bat agian egiteko unea izan daiteke, ezta? Zer egin euskarazko ereduari bultzada emateko, D eredua indartzeko, emaitza hobeak lortzeko? Bueno, kontutan hartu behar dugula, azken erabakia gurasoena dela, eta baita ere nik uste dut, bueno, nahiko runbillo bat dagoela, eta ematen duela, D eredu batean sartzea Nafarroako hainbat tokitan, ematen duela ez dela bakarrik apostu ezitzaile bat, baizik eta politiko bat, eta nik uste dut hori beriztu behar dugula, baina karo, urteetan zehar batek eta gehienetan batzutan gobernutik egin duten berizketa hori, zatitzen zeintzu diren Nafarronat eta Nafar gaiztoak, eta nik uste dut hor dagoela gako bat gure gizartean hezkuntza asuntoaren aparte, gogoeta bat egiteko azken finean, nik uste dut Nafar gehienak arro sentitzen garela, hemen egoteagatik, baina baitugu hainbat gauzetan, gauza edo gai batzu argitzeko, eta batez ere, ez dakit talante hitza egokia denik aldatzeko. Hala ere, ez bakarrik herribera aldean, emaitzak ez dira onak oro har komunitate osoan D ereduaren inguruan, eta urtetik urtera behera egiten ari dira emaitza horiek, ezta? Hor eskatzen izunagian gogoeta sakonagoa, ezta? Bai, ez. Aldatuko dira hemendik aurrera gaur egun ezagutzen ditugun bezalakoak ez dira izanen ereduak noragoaz, ezta? Bueno, hori hortan ere, baina hori da, ez da bai da orokor batean sartzea, ez da bakarrik zer horrekin baita ere, lehen komentatu duena, edo da gurasoen parte hartzeak, zenolako ez dakit beste bat, adibide bat aipatzeagatik, guain arte, ikastetxetan, aurreko gobernuetan eragina zuzena izan dutela, aldatzeko eta emateko, ez dakit, nahiko reglamentista zirela historia egiten ikustu du justu hezkuntzan, noski reglamentoak eta araubideak izan behar direla, baina baita ere, hori, erresponsabilitatea eta norberaren nortasunak kudeatzeko, askatasun beste bat izateko, ez? Eta hor dago, gako bat, eta dela, orain arte ditzen dena hori barruko reglamentuak. Barruko reglamentuak hainbat ikastetxetan ematen duela kode penala dela, ez? Zuk egiten duzu hau, eta hau da zure sententzia, eta hau da zure bete beharra, edo zure ez dakit kondena egiteko, ez? Eta zorionez, eta eskoletatik bertatik sortzen ari dira beste eredu batean, ez dakite, bitartekaritza eta elkarbizitzarako ez bakarrik reglamenturik baizik eta tresneria izateko, eta hortan daukagu, aurten jarriko dugu martxan laguntza programa, hori ja, da nobedadea, baina hori da, hildo horretatik jarraitzeko, asuntola ez dela sententzia eta pena bat jartzea baizik eta nola konpontzen dugun historio hori, eta gainera horrek implikatzen du, ez bakarri irakaslegoa, baizik eta baita ere gurasoak eta ikasleak irten bidea bilatzeko, eta hainbat eredutan badaukagu esaterako, hainbat bintzat herriberako ikastetxetan, klaro, orain arte, zuek egin duzu, ez dakit emagun, aste bete etxean, agian oporraldia ematen diozu gaina, baizik eta, hitzartua daukagula, gure etxean, edo gurutze gorriarekin, eta alako lan, gizarte lanak egiteko, eta gainera bere, herriko kasuetan, herritatean, lagundu aldatzen, eta hori, nik uste dut hori dela ez hitzaia. Euskarari buruz hitz egin dugu, hitz egin dezagun ingelesari buruz, ingelesa ikasteko programaren ebaluazioa aurki ezagutuko dugu, batetik eskoletan inongo planifikaziorik gabe ezarri zela jakin genuen, bestetik ezarrita dagoen toki gehienetan programari eutsi nahi ziotela plazaratu zen, eta azkenik urriaren amaiera aldera jakinen ditugu ikasleen ingeles maila nolakoa den, ezta? Emaitza honak lortu ote dituzten programaren bitartez zer espero duzue, zer aurreratu dezakezu? Bueno, pairen inguruan esan behar duguna dela,
azken finan da, hori atzerritako hizkuntzan trataera bat. Eta printzipioz, eta gu beti asiatik esan duguna, ez dela hori programaren zera kontun hartzen, baizik eta zenolako erantzukizuna izan du programa honek departamentutik, hau da, bota zituzten eta indarrean jarri zuten, baina gero jarraipena, laguntza eta hori pues esen eskaini eta batez ere prebisioarekin. Orduan horregatik gusolatu genuela zenolako ere egina izango zuen hala nola jartzea planifikazio bat egin gabe eta batez ere nola abisatua zegoela departamentu hori gizarte baliabidetik zenolako ibilbide horrekin pues zenolako ondoriak izango ditula ezaterako lanpostuetan, zeren, claro, gela bakoitzaren truke, indartzen dela jornada erdi bat ingelerako irakasle batekin, baina gero tutoreak galtzen du beste, jornada erdi hura, eta nola kolapso, pues, 2 urte barrua llegatuko zela, neurri jartzen ezien bitartean, hori zen antolakuntzaletik, baina gero, dekretotan bertan agertzen zela, ikastetxe bakoitzak egin behar zela bere plangintza, hizkuntza plangintza, eta urrengo urtean. Claro, departamentoa eskaini behar du laguntza hori bermatzeko, eta pues oso ikastetxe gutxik, nahiz eta urteak eman ja pairekin, baina egin gabe daukatela, eta laguntza behar dela hori jorratzeko. Eta halako gauza batzuekin, hori, pentsatzen dugula, importantena ez dela izena, baizik eta edukia, eta hortan, pues aleginak sartu dugu digula, esaterako, joan den ikastu urtean, irakaslegoaren formakuntzan, diru mordo gastatu dugula. Aurreko legegintzaldean, aurreko gobernuak, hori 4 urtetan gastatu dutena, baina gehiago, bakarrik urte bete batean, justu bermatzeko formakuntza irakaslegoarena, bestea dela, tramiteak egin ditulua Madrilen ministroarekin, pues hori, aukera emateko gero eskaintza publikoan, aukera emateko batekin ateratzeko lanpostuak, ingerasko plazak ateratzeko. Eta bitartean, pues, emaitzen arabera, eta hori, urrian aurkeztuko ditugula, ez da bakarrik emaitza, baizik eta horren ondorioz, lantzen ari garela, hori bermatzeko, hori atzereko hizkuntzen trataera, pues, modelu bat, eredu bat, planteatzeko, eta, gizartari eta eskola gizartari baita ere, erakusteko eta hobesteko zidazki gurea. Pues guretzako oso ona izango dela eta onena saiatuko gara egiten, baina gero denboren poderioz ezberdiarekin, artikulatu behar ditugula tresnak aldatzeko eta hobesteko. Eta emaitza horiek ezagutuko ditugu aste gutxi barru, urriaren amaieran gutxi gora bera, esan dugun bezalaxe. Urte bukaerarako dena prest izan nahi dugula, justu hori aurre matrikulazio kanpaina hasi baino leno jende guztiak jakiteko zer dagoen eta zertan dantza hori hizkuntzen trataera. Bai programarekin, Jose Luis, zenbat buruko min, ezta? Baina are buruko min gehiago lan eskaintza publikoarekin izan dituzunak. 2017 urtean ere, aurten bezala, deialdi publikoa egiteko asmoa daukazue, polemika handia piztu zuen aurreko ikasturtean, zenbait hilabete joan dira, euskarazko eta gaztelaniazko lanpostuen banaketagatik sortu zen kalapita. Nafarroako gobernuak atzera egin behar izan zuen, apur batean, amore eman, izquierda-ezkerra alderdiaren jarrera, Comisiones Obreras bezalako sindikatuen jokoera, nola aztertzen duzu? Asuntoa beriztu behar dugula hori, komunikazioa eta zertan zegoen. Guk egin genuen eskaintza izan zela proposamen bat ez da baidatzeko lehendabiziko sindikatuekin eta gero baita ere ikusteko garai hartan da azaroan sortu genuen hori proposamen hori desdabaidatzeko. Proposamen horretan sartzen ziren lanpostuak, ziren beharren arabera, hau da,
gu daukagu aurre prebizioak, gu badakigu datorren ikasturtarako esaterako gutxi gora beraz zenbat ume izanen ditugu sartzeko aurre eskoletan eta hori kontrolatzen ditugu eta beharrak eta gu badaukagu, programa informatiko baten bitartez badakigu ikastetxe bat izan zein izanen den plantilla, behar den plantilla eta zera hori aurrikusita ikusten genuen lehen komentatu dudana, faltatzen zirela lehen hezkuntzan espezialistak. Baina gero ezberdina zela egoera eredutan eta beste eredutan ereduan pairen eraginez, eredutan oso eragin txikia du pai, eta orduan behar ditugula gai orokorrak, tutoreak, hori, euskarazko adarretan, bakante pila daudela, eta gaztelerako eredutan, 2 urte barru, jaurein gainezko jendea daukagula, baina horrein birkolokatzen ari garala lehen hezkuntzan. Baina hori 2 urte barru superabi daukagu historia horretan. Hori zen proposamena, eta klaro, jendeak edo, nahita batzu nahastu zutela. Gauza bat dala egoera soziala portentaietan zeintzu dire, eta bestea direla zeintzu diren behar edukatiboak hori asetzeko lanpostuak. Hori zen historio bat, baina tartean sartu zen, tartean ez urtarrilaren bukaeran estatu abokatuak elegitea jarri zion azkeneko UPN-ekoari eta eskaintza horretan 3 urtekoa eskaintzen zen eta hor genituen esaterako lehen hezkuntzarako 100 lanpostu. Horregatik murriztu behar genituela 100 lanpostu horiek bestenaz bertan bera geratuko zen eta gero ikusi dugula, zen hortikan galdu ditugu espero genuena, baina kolokan zegoela aupe osoa gure ez ziren 134 lanpostu ateratzeko. Horregatik, 200etan utzi genuen. Eta hortan, bakarrik espezialidadeak kendu genituen, gai orokorrak, eta baina gai orokorrak zirela euskarazkoa, zen gaztelazkoa ez genituen atera. Eta zorionez, zeren horregatikan, kendu zizkiguten aupe horretari gero atera daia, 27 postu galdu ditugula, horretak eta baita ere, eta hori badagola beste alor bateko datu bat, da gazterat izan dena, la tasa de reposición, hau da, urtero, zenbat lanpostu galtzen ditugu, zergatik, jubilazioagatik, indirenak, eta dagoenean leku aldatze lehiak eta, hori kenketa ez, zenbat irten dira Nafarroatik eta zeintza irten ziren. Hor ziren, iaz, 211 postu, eta Madrid gobernuak ez du onartzen, eta horiek ere, ezin ditugu atera. Eta oposaketa berri hauetan, Jose Luis, zer da eskainiko duzuena? Principios, ateratzen dela urte batean lehen hezkuntzarako, eta gero bigarren hezkuntzarako, aurten, lehendabiziko jakin behar dugu, zenolako tasa de reposición onartzen du Madrid gobernuak, hori egiteko, zeren ia ziren 91 onartu ez zutena, baina horten zihazki baino gehiago gure uste daukagula hori rekuperatzeko, baina hori negoziatu behar dela udazkenean eta jakin behar dugula espreski zenbat plaza ditugun ateratzeko. Eta gobernua babesten duten 4 alderdiekin ongi lotuta dago afera hau, aurten berriz ere galdetuko dizut Ezker alderdiaren jarrera esate baterako, ez da, berriz ere? Hori kuatripartiotiren barruan ez da baiatu genuen hau, ezen adostu naiz eta beharra zirela eta inork ez ditu okatu, baina beste bakoitza bere pentsakera zuela eta ez genuen adostu guztien artean nola atera asunto hau, baina hori zen problema geneukan areagututa hori ez, estatu abokatuak jarri zuen elegitarekin. Beraz, hor ere, egon beharko duzue zalantzan Nafarroko gobernuaren erabakiak ez, Espainiakoak zer erabakitzen duen, hala ere, Espainiako egoera politikoa... Erabakitzen ez, hori da, ez da bai da, eta negoziazio bat. Hori da, eta Espainiako egoera politikoa desegonkorra da, 2 hauteskunde orokor egin dira urte erdian,
batek daki aurtengo abenduan ere zote diren berriz eginen, jarduneko gobernua dago Espainian, baina lomce bezalako legeak indarrean daude, saiesterik badago lege hori, nola, ezinbestean bete beharreko baldintzak baditu, orain arte aipatu dugu, gainetik bada ere elkarrizketaren hasieran autonomia gutxiago izanen luketela zentruak eta zer gehiago, ze kalte gehiago ekarriko lituzke lomcek? Bueno, lehendabiziko gaur da egun dagoen Madrilgo parlamentuan badago gehiengo bat lomce bertan bera usteko. Asuntoa dela ez da gauza bera, hirugarren aldiz hauteskundeak izateak edo gobernu bat izatea, eta gobernu naiz eta PPkoa izan, badago gehiengo bat bertan bera usteko lomce, baina hori gure esku ez dagoela eta egon behar galera zain abertze gertatzen den. Gure aldetikan behar dugula baita ere ikustea, esaterako orain berrikuntza izanen dela, hori ez, bigarren hezkuntzako ikasketa bukatuta gero froga bat egitea eta gero deitzen dena hori unibertsitatera sartzeko bertzea guia harremanetan gaude unarekin hori bideratzeko froga hori zeren lomceren arabera baita ere bigarren hezkuntzako froga hori naiz eta egin behar ez du baliorik datorren ikasturterako arte. Orduan, ikusi behar dugula zein gaude, eta gu beti izan dugu, elegite bat jarri genion erredekretuari iazko hori kanpoko zera balaketari buruzko, eta baita ere, orain zorionez, kumatxoen artean, badagoela beste gehiengo bat Espainiako gordetan, eta hoien esku dago, bertan bera ustea, eta ez dakit epe transitorio bat markatzea, bertan bera ustea, zeren batzu esaten dute, zindugula bertan bera utzi legea, berri bat ez dagoen bitartean. Kasunetan ez da egia, zeren lomce, moldatzen duela loe indarrean dago, osea, lomce desagertzen baldin bada, loek berreskuratzen ditu, lomce aldatzen dituena. Berriz ere gatozen gurera, aurrekoan, astelenean, aurreratu zenuten, eskolatzerako irizpideak ere aldatuko direla, zonifikazioaren baldintzak berrikusi behar dituzuela, ezta? Orain arte, mapa ikusita behintzat, ematen zuen eskola pribatuetan geto moduko batzuk sortzen ari zirela, edo elite batentzat bakarrik ari zirela, eta ikasle jakin batzuek bakarrik onartzen zituztela, horrekin apurtu nahi duzue apur batean? Hori da, balorazio bat, ez dugu ezer apurtu nahi, baizik eta ahalik eta baldintza egokien eta guztienako berberak izateko besterik gabe. Eta batez ere fondo publikoekin mantentzen diren eskola, hau da, kontzertatuak eta publikoak ere. Eta kopuruari dagokionez, dezagun Iruñerriko mapa esate baterako, gutxi gora bera 50-50 kontzertatuak eta publikoak direnak, ezta? Eta zenbaterainoko diru laguntza jasotzen dute pribatuak diren eskola horiek? Eskola pribatuek edo kontzertatuek jasotzen dutena da regulatuta dagoena konbenioen arabera, eta hor badaude hiru atal, bata da 85 da soldatak irakasleen dako, eta gainera hori guk zuzenean ordaintzen diagu, osea, diru hori ez du patronalak jasotzen bezik, eta departamentutik ordaintzen ditugu zera horiek, beste uneko 15 da, ez dakit hori personal no docente ditzen dena, eta baita ere, ez dakit mantenimendua, eta beste gastu hori, argindarrak, bero gaiuak eta zera hori, eta hortan zegoela horrez gain, akordio bat, eta justu orain negoziatzen ari garela, zeren zaharra abuztuaren 11 bukatu zen, eta hortan gaude negoziaketa batean, eman ditugu 2 hilabete hori lortzeko edo negoziatzeko, eta horren arabera egonen da, azken finean aurrekontuak parlamentuak onartzen ditu. Azterketetan bezala, irakasleak bezala, esanen dizut, galdera zenbait ere gelditzen direla oraindik eta denbora gutxiago dugula, beraz, laburrago apur batean, ikastetxe pribatuekin jarraituz, Mendoza jauna, ikasleak sexuaren arabera segregatzen dituzten ikastetxeekin ezer egin da? Elredin, Irabia, Miravalles ikastetxei diru laguntzak emanen zaizkie
aurrerantzean ere? A ber, historia hori ja aurreko gobernuak itzi zituen eta gu sartu aurretik sinatu zituen 4 eta 6 urtetarako akordioetan. Baina hori aldatzera etorri da gobernu hau? Gobernu batek, aurreko gobernu batek hartutako konpromisoak bete behar ditu. Hori da legeen arabera bestenatz kaosa sortuko dela. Badaukagu gure akordioetan daukagula hitzarmenetik kanpo usteko eskola beriztua edo segregatua ditzen dena, baina agian horregatik aurreko gobernuak sinatu zituen 4 edo hau da legegintzaldi honetan ikastetxe horiekin guk ez dugu ezer hitzartu behar edo ez hitzartu, baizik eta hori hitzartuta dagoela 4 eta 6 urtetarako. Eta hori egin duena ez da Nafarroako gobernuak, baina aurrekoak. Bueno, eta sare publikoaren barruan, berriz ere gatozen publikora, aurtengo beste berrikuntza da, 2 aurreskola gehiago zabalduko dituztela Iruñean, aurretik baziren beste 2, hala ere ez dira behar diren plaza guztiak eskaintzen, behar guztiak ez dira asetzen, eta zuei ere, badagokizue sare publiko horretan dauden aurreskola zenbaiten ardura, ezta? Iruñean badira udalarenak eta baita ere udalarenak ez diren aurreskolak, Nafarroako gobernuarenak gutxi gora bera 5 dira, ezta? Baina eskola horiek ez dira hezkuntza departamentoan, baizik eta eskubide sozialen zeren hori kontsideatzen direla oraingoz ez direla hezitzaileak, komilen artean, baizik eta giza sozialeko... Hezkuntza departamentuarenak ez, baina Nafarroako gobernuarenak. Bai, eta hortan gaude, gainera hori akordioetan agertzen dela bihurtzea hori ez bakari Iruñean, baizik eta Nafarroako osoa hezkuntza departamentuan sartzea hezitzaile moduan 0-16 edo 18 urtekoak, baina hori horretarako transizio bat izan behar dugula. Eta euskarazko aukera eskaintzea ere, ezta? Gaur egun hutsaren urrengoa delako? Hori, eskola, Nafarroko gobernuaren aurreskoletan, ez dago deliburik. Bueno, aurtengo ikasturtearen hasieran berriz ere polemika sortu da, oraingoan Nafarroako edo Nafarroa Euskal Herriaren barruan azaltzen delako testu liburu zenbaitetan sarritan agertzen den mamua dago, ezta? Ez omen dago diru publikoarekin hori ordaintzeko eskubiderik, berriz ere euskararen inposizioaren mamua, ezta? Iruditzen zaizu berriz ere saietuko direla pizten helburu politiko bat bihurtu dela oposizioarentzat eta hala jarraituko duela izaten datozen 3 urteetan ere? Bueno, hor 4 foro agindua zirela, hori konseilariak sinatutakoa, eta gainera, hor hasieratik iruzur bat zegoela. Zeren hori loeren arte, eta gogoratuko duzue, beti agertzen direla con permiso del departamento o del Ministerio de Educación, hau da baimena behar zirela, loerekin hori ezen beharrezkoa. Orduan, nola ez zegoela zensura egiteko modurik, aurreko gobernuetan erabakizutela ez dakit alako iruzur bat egitea, eta da ez da hori hau ez duzue ezin duzue erabili testu liburua, zeren hori gobernuak edo departamentak ezin du, baizik eta guk egiten dugu zenolako liburuak hori badagoela horre ez, lege bat hori doainik izateko testu liburuak, eta departamentuak bere kabuz erabakizun esatea liburu hauek hori plangintza horretatik kanpo baldin orduan. Claro, departamentoak esaten dugu, guk ez dugu debekatzen liburu, baina hori, guk ez ditugu hori programa horretan sartzen, eta zuek erabili nahi baduzue, hori, zuen diruarekin erosi. Hori da, hori legeari iruzur bat egitea. Eta gero bertzea, badagola, horren azpian, halako pensamentu bat, asuntoa dela, gure kontrola izan behar dela kurrikuluma, hau da, edukia zeintzu izan direla, baina nola lortzen diren helburu horiek, hori ikastetxe bakoitzak erabakitzen du, gero kurso bukaeran egiten du memoria, eta gero ikuskaritzak, ikusten duela, hori logikoa da, horrela dela. Baina, klaro, nik uste dut, eta nik gogatzen dut, iribasenak erraldi bat mapa, Euskal Herriko mapa bat egin hori, eta nik uste dut normaltasunez hartu behar dugula, zen, klaro, orain departamentuak, klaro,
hori da zentsura mota bat, baina eske lehendabiziko ez dugu egin behar, eta gero, pues nire irudikoz, hainbat gauzetan, hainbat testu liburutan gaizki edo oker batzu daudela, baina ni ez naiz zentzori izan behar naiz, eta batez ere hori konfiatu behar dugula irakaslegoaren esperientzia eta, bete beharretan sartzen direla, zenolako gauzak ematen direla, edo ikastetxeak kontrolatu behar dutela. Osea, gu ez gara zentsor bat izan behar. Amaitzen ari gara, hezkuntzaren sektore ezberdinei erreparatu diegu orain arte, unibertsitateaz ere bi hitz egin nahiko nituzke, gaur bertan izanen baita ikasturtearen hasiera ekitaldia Sarioko eraikinean, eguerdiko 12tatik aurrera, Alfonso Carlosena, erretore nagusia, eta Uxue Barkos lehendakaria bera, bertan izanen dira. Nafarroko Unibertsitate Publikoa gehiago zabaltzeko asmorik bai? Hori bere garapenean gobernuak ez da sartzen, gu orain bai egiten ari garela, beraiekin ez da baidatzen eta adosten plan hori urtean hitzetako plana bat urteterako batez ere finantziabideak eta izateko eta bermatzeko. Medikuntza fakultatea bai? Horiek unibertsitateak plangintza eta plana aurkeztu behar digula garatzeko, orain bakarrik gaudela hori aurrekontuetan, eta baita ere, aurreratu direla, agian beste grado batzu jarriko direla martxan, baina hori da, lehendabiziko unibertsitateak harakatu behar duela, eta baita ere, hori, sosetan, ze suposten luke horrek. Nafarroako Unibertsitate Publikoan gaur, Opuseko Unibertsitate Pribatuan ere kurso hasiera datorren astean izanen da. Eta gero UNED tutere eta UNED Iruña baita. Eta horietara guztietara joan beharko duzu, ezta? Behar, baina ez beharra baizita pozik eta gustora. Beste 3 urte legealdi honetan, lehenengo urtearen astinaldia eta horri eutsi balin badiozu, beste 3 urte ere egiteko prest? Ni hemen nago, hori da, bi norabideko errepidea, ni prest nago eta ikusten bali badu nire burua ez dela gai, edo ni pensatzen dudala soberan nagola eta ez naiz kapaza, dimisio eskatuko dut, edo baita ere gogo eta egin dezakegu gobernuan, eta pensatzea beste persona batek ni baina asko sobeto egin dezakela, eta ni bihar alde egiteko prest nago, eta bihar jarraitzeko asmo eta gogoekin. Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Kontseilaria Euskal Herria Irratian gaur Jose Luis Mendoza, mila esker unitz eta ongi joan dadila jo. Mila esker zuei.